Aurreko bideoan ikusi dugu oxigenoa metal batekin lotzerakoan oxidoak egiten dituela eta azaldu dugu nola izendatzen den eta nola idazten den formula. Orain ikusiko dugu oxigenoa metal batekin lotzerakoan eta anhidridoak emango ditu. Adibide bat egingo dugu eta adibide hori erabilita ikusiko dugu nola egiten den formula eta nola izendatzen da. Hartuko dugu kloroa bere hirugarren balentziarekin adibidez. Eta oxigenoak beti bezala etorriko da bere bi beharrean, bere bi elektroiak behar izan da. Bi hauen lotzerakoan zer gertatzen da? Honek bat, bi, hiru. Elektroi ditu emoteko eta oxigenoak baditu bi beharrean. Orduan emango dio bat, baina gelditzen zaigu bat hor galduta. Hartuko dugu beste bat, eta orduan beste kloro bat beharko genuke, bere hiru hauekin. Hau na etortzen bada eta hau na etortzen bada, elektroi honek hutsune hau bete egiten du, elektroi honek hutsune hau bete egiten du, elektroi honek hutsune hau bete egiten du, elektroi honek bete egiten du hutsune hau. Orduan orain beste oxigeno bat hartuta, elektroi honek hau beteko bazuen eta elektroi honek hau beteko bazuen, zer beharko genuke? Bi kloro, hiru oxigenok behar dituzten elektroiak asetuko lituzkete. Berriro egingo dugu, demagun kloroa etortzen dela bere hiru elektroi horiekin eta badaukagula hemen oxigeno bat badaukala bi beharrean. Hemen ukiko genuke beste oxigeno bat bi behar dituenak eta hemen beste kloro bat baldin badugu bere hiru elektroiekin, hau honekin, eta jartzen badugu beste oxigeno bat hemen, elektroi hau beteko zuen hutsune hau, elektroi hau beteko zuen hutsune hau, eta guztira zer daukagu? Bi kloro eta bat, bi, hiru oxigeno. Orduan, bi kloro eta hiru oxigeno elkartuko ziren, eta nola izendatuko genuke? Kloroaren balentziak badakigu badirela bat, hiru, bost eta zazpi. Orduan, kasu honetan etorri da bigarren balentziarekin. Esan dugu, modu tradizionalean, hipo oso, iko eta per iko erabiltzen dugula, lau balentzia dozenean. Kasu honetan, oso erabiliko dugu. Atxisti moduan, bigarren balentziarekin datorrelako. Eta modu tradizionalean izendatzen dugunean anhidrido bat, oxido esan beharrean anhidrido esaten dugu. Orduan, hau izango zen, anhidrido kloroso. Bigarren balentzia dalako eta anhidrido oxigenoa gehi ez metala delako. Beste bi izendatzeko moduetan egingo genuke modu berean. Aurreko bidean azaldu dugun bezala egingo dugu. Stock formulazioan, hau izango zen, kloro, hiru, oxido, hartuko dugu beste kolore bat, izango zen, kloro, hiru, oxido, eta sistematikoan izango zen, dikloro, trioxido. Kloro, hiru, oxido, dikloro, trioxido. Eta tradizionalean, anhidrido kloroso. Gogoratu, anhidridoak izendatzerakoan, oxigenoaz metal batekin lotzen danean, oxido hitza erabili beharrean erabiltzen dugu anhidrido formulatzeko edo izendatzeko modu tradizionalean, eta stock eta modu sistematikoa berdin gelditzen dira.